Apa, kaixo, ongo etorri hemendik izpazen denboraldi berrira. Eguzki zuen bezala hauen kontan, plato hori jakin eguzki. Gaur bideo bat erakutuko izuet. Ikusi! Oker, uste dut gu galderak asmatzen ez garela oso trebeak. Nik esango Hori izango zea, ni bai. Ara, bestia, kendu ez egin uzta, Oker, mina emango didazu. Badakizun orden hona galderak asmatzen. Hori joko Ander, nik uste dut, berak guaino askoz ere trebeagoa dela galderak erantzuten. Benetan? Bai, Denetik daki ala? Bai, nik esango nuke bai, Ikusi nahi duzu? Bai, ikusi. Zaude, nesteria zure lagunak, unbalgea orduan ondartzera, bai? Bina, gozen. Aizu, Ander, egia alda zuzarela galdereit horrenak gehien deitu duen betizua? Bai, A ber, zeia zu telefono zenbakia zein den. behatzi 0 2 bat, 2 bat. Galdereit horrera gehien deitu duen betizua zarela frogatzeko galderatxo batzuk erantzun beharko dituzu. Bale. Kaixo, Ander naiz, galdereitu horren parte hartzeko deitzen. Adi, Ander, ea nola moldatzen ziren galdera hauekin. Goenkaleko zenbagarren denboraldia da aurtengoa? 12garrena, Hirugarrena? 40garrena. 12garrena. Oso ondo! Ea orain, kirol kontuetan nola moldatzen zaren. Ea ba, zein koloretakoa da Orioko Arraun taldearen kamiseta? Horia, Gorria? ala berdea. Horia. Bai, primeran egin duzu. Eta oraingoa musikari buruzkoa. Ea ba, talde hauetatik zein ez da euskalduna? Gen, zazpi. Gatibu! Ubi. Ubi. Oso ondo! Zuretzat zuzeneko elastiko doktorea! Ander, jantzi ezazu, jantzi! Politan da. Bai. Aizu, Ander, da zu noiztik zara betizu? Oin dela 4 urtegi. Bai? Eta zerbaitik egin zinen betizu? Galdereitu horren parte hartzeko. 34 aldiz hartu duzu parte. 35? Bai. Noiz azkena? Atzo. Eta zerbaitik egin beste aldiz, deitzen dezuztuk telebistara? Irazteko. Ze afizio dituzu, zer egiten dezu hemen Orio? Futbola. Futbol partidu bat. Bale. Baina kanpo egite aurrera. Bale. Partidu azte joa. Zeintu dira zure jokalari gogokoenak? Ni jarrerako bat zen. Errealekoa zea, ez da? Bai. Zu errealeko entrenatzailea bazina zer egingo zenduke? Liga jaz. Ondo jolazko. Bai? Fitxajekin. Zerbatik onbazio bitxek abixeta? Ni jaten nekila txiki deketenako. Hau zein da? Nere naia. Bai? Bai. Zintzea zu? Lego. Bai? Eta zema maite dezuzuk zure naia? Asko. Beno ba, hortxe Oriko Ander, gure betizu berezian, klubeko bazkiden bitxikeri gehiago jakin nahi ditugulako. Ander, oso ondo, jarraitu deitzen galdereitorren. Badakigu dagoeneko sariren bat edo beste eskuratu duzula, baina jarraitu ala ere, deika eta deika, Aupa, Ander!